eskerrik asko, Gabon! Atzo, zuaitz eta pagadi, arratzun izan ziren. Eta sorpresatxoren bat edo beste, hartu zuten. Erri txiki! Inferno handi! Rabara! Bai! Arrautza! Arratzu! Ze arrautza! Nondago arratzu? Berdina aldo gure izu. Erratzu, Nafarroa, arratzu, Bizkaia, irratzu, Gipuzkoa izango, eh? Araba, araba. Kaixo, egunon! Egunon! Zelan! Oso ondo! Jopozte naiz! Ongi etorri bandera txuriara. Euskal Herrian batzuetan arrerak, ez dakik zu besteak jo ingo zaituen edo amurtu, edo besarkatu ingo zaituen. Kontu, sori, besarkadekin, Euskal Herrian. Zuaitz asko gustatzezat, baina hau ere artistia. Hau, pagadi, pagadi. Honetu hazien eixoraka igual. Bai, igual bai. Hablaraka, txispilla. Bai. Tine, zelara, zesapil. Zesapil. Zesapil horrego. Zesapil ez daga. Bueno, ni Mikel zu? Ni Pedro Mari. Pedro Mari, urte asko tala, Pedro Mari. Oste, nahi, zesakutziaz. Nola esan dio bere izate, Pedro Barri. Pedro Laria. Pedro Laria, unorte de Pedro Barri. Beba, nahi, Luka hoi galtzak eta kamiseta hoi taikeru, zatezkiak, eh? Ba, Ni eukin, bolara bat olago jantzite biltzen nintzen. Da ze pasazan, geho. Zeratu, nintxoan, kamis nikien nukean justu xamar, da nintxoan pixat zeratu. Mejoratu. Zabaldu. Ja. Eta bizarra elegantea. Bizarra, bizarra, bizarra. Elegantea, eh? Kutua den, konze behu. Abai, jura. Zagustu, Oye, oso polita, oso polita bizarra. Ez ditut bat ere gustuko bizarrak, baina bizarra eukibio bozu, olako bizarrak galanta euki. Horrek emateik, zera, mikrofonok eta izete lleba, zera, esponja. Beste zera hori. Emateik, ogotzen sartuta, eukila. De hecho, jartzen duzu tipo alderantziz eta zara konturatzen. Ni kapotideko te dade bat, bueno. Kaduko gara. Bai, bai. Bia barruti gure energia, gusten zaizu. Ez dugu edaderik. Bueno, hau hipi hau eta nazia erotak laudaz. Bai, bai, hau de hipi homologau. Gualan izango gara, tipo, kanpotik adin bat, baina barrutik guzti bat. Bueno, nengo iritsi behar gara, eh? Ni beti nago eguzkitzen taparra bozeraz. Ni taparra bozera dut, eta? Bai, eh? Bai. Ai, ba, dio. Guzu, guzi! Tarzan! Ez geldik egon! Ama, ba, honek egutxin, goi bain di? Bai, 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 zu, bat, zu, taparra goza? Jue, ah, bai, egin esan. Gertuzo? Bai, zeak, ego Amerikakoa bezala, ez da, hola? Kirrua, kirrua, ai, ba, dios! Elegantziatxo, taparra goza! Kusi, ba! Todo kise baten da, Azu hori piniko zinen, mazien? Ni, ze garri dut hori. Azu? Ez, ez, ez. Bo, ez da, dit, zio. Zio, zio, Bueno, albiñatik ibiltzeko. Hombre, hoy... Udana playa, juteo, da... Komplemento ez dela gustezeak. Bueno... Arte ezkio ez aldago behar nudista jutea. Eroski ez, izango itxio ondo eta kartzontu jako ez daik ez. Hau ne ustez gehiek izan da, no? Mese... Bueno, Pedro Mari, eta goin zen martxa? Goin? Itxasokure. Itxasokura? Bai. Hau, men. Itxasoko eguna berateotu. Nik aurreko. Itxasoko ura edaten dezu? Egunero. Abai, eh? Ni bakarri behin juen nintze playara, bai. Eta probau nuen. Katz, katzak egin. Mari, bizar juten ganien igarixan etxea, pare bat tragoa gau. Bale. Baina portuen ezin bentsat. Ei, nuk ez dugu ikuste, garbixado. Garbixado. Bueno, lehenengo txixen gau. Guazen barrune. Guaz, hau zer da, Pedro Mari? Hau tipi bet. Tipi bat. Hau da. Badaka itxura pixka ziuxaren zera den. Bai, bai. Pakistalen eta holan leku batzutan, bueno, diena porrek eta olako itxen daue erekin batzu, no? Bai, bai. Bueno, Pedro Mari, ze tokia hemen txe tipi barruan, eh? Earra, eh? Earra tokia, eh? Ze temperatura, eh? Ze temperatura, bai. Yas! Oso politxa. Bai, oie. Hau juego de cartas, indiz? Bai. Tipi bat, bai, baina kontu, ze gaur egun hogeita bat garren mendeko komodidadeak. Bai, bai, bai. Politxe, ege. Bai, gudan, bazkaltzeko da. Ida euskik egoitze ziok, kistan argitasunez ziok. Baitxo ondo da, zita bat entzago, neskan entzago deko. Benetan, ez da. Ja, ne, bale, zita. Eta lehen esan dutu, bai. Agadi, hau de itxasukure. Hoi da itxasukura. Beitxo itxasukure, zepa. Bai. Ekuzte zuenek, zelan itxeta, ze bitze, mineral, bai. Eta dago. Egun da mazurtzi mineral. Egun da mazurtzi mineral. Zau, planto afito, plantonak azau. Nik uste nomen sartu izabela, aurpegisa itxasuan eta inola. Eta hori bandozka bat da. Edan, oi barkatu liatu egin naiz, hau da itxasukura, bestea, muestra hori nabatzen. Ostia. Hau, hau garbitzeko, beitxo. Bota porbet. Ez bilutuko, Buah. Egal zaborian, no? Gau, ondaz zaharian, no?
A ver, también te da caso, garrafo ya, itxaso. Adiós, con itxaso gure gaz. Adiós. Botako tamitik, itxaso gure. Hau, amede bitin dugu, betxo amede gugu. Kolona garbiketako. Ze garbitzeko, komona. Ama. Bueno, o sea, ba, segin dundi sartzen honoi? A ver, a ver, baina zer egiten du horregaz? Ba, ezagit. Bueno, guazen ikusten, ha? Lau aika apante bide eta buru bera dala. Hoxe zirra, atzatek alde dizartu. Bai, apopatik. Dizai, lezaten hor. Bai, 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 bai. Horregatik, daka taparramos. Beste lehago, kakali zartuko jo, tatemo jemagoz. Komo nagoteko? Ez duzu makurtuko eta... Ez, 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 taparra bosa hola xaltxat, drit. Tugu tomata, hau ekologiko da, hau ez dugar bitxuten, bakarrik emitzeu, servieta, hau lan pasa apurbet, zapia apurbet. Ipurdiko katxarru ibilireu, tegero eskuik ez dugar txu. Toan tomatia japagadik. Jo se maturte dekoten. Bai, bai. Eta nik ez dute zerratzen. Se maturte asko zuen, pero mali. Iru eta zazpe urte kapotik. Ez du ematen, eh? Jose Maria Roba, mesere, dambe. Are. Kapotik. Barrutik, mila xero. Jusus. Ara meiz fustar.